Arratsaldeon, eta ongi etorria gaurko gogoetaren plaza honetara, gaur sormenetik bizi gaiaren bueltan arituko gara, eta horretarako bi artista, bi sortzaileen ikuspuntu eta esperientziak gurutzatuko ditugu, berehala aurkeztuko ditugu, Maialen Errotabere eta Ander Lipus ditugu gurean, eta agurtuko ditugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi? Bai. Maialen, entzun zaitu, bai. Eta zuek ere galderarik balin baduzue, nahi duzuenean eskua altxa eta izango duzu tartea ere zuen galderen pausatzeko. Aurkeztuko ditugu, beraien ibilbidean, murgilduko gara pitaka eta gero profesionalizazio bidea nola hartu duten ikusiko dugu eta baita ere ikusgarritasunaz eta bestelako gaiak ere unkituko ditugu ordu betean. Beraz, Maialen Errotabere Basen Nafarroako kantaria dugu, Arrosakoa sortzez eta gaur egun Baionan bizi da. Aurkantu txapelketetan, aritutakoa, taldean hastapenean eta ondotik bakarka ere, helduen kantu txapelketan ere parte hartu izandakoa dugu eta bertan saria eskuratu. Ibilbidea hasi eta esango dugu hor, Agorrila disketxearekin gaur egun bakarka 3 diska plazaratu dituela. Azkena ez banaiz trompatzen orain dela 4 urte, Bilbuzik izeneko diska edo horrekin. Eta bestetik, Inigo Ibarra dugu, Ander Lipus ez izen artistikoarekin ezaguna duguna, ez dakit aurkezpen handirik ere behar duen, baina tira erranen dugu, Markina sortua antzerki gintzan erreferente dugula, irakurri danez Madrilen ikasketak egin zituen, bertan ere lan egin zuen eta ondotik Euskal Herrira itzuli eta besteak beste, 80. hamarkadan, erranen dugu antzerkiola imaginarioa taldea sortu zuela, antzerki antropologian ere aditua hainbat ikastaro eta antzerki eskoletan erakasle izan da eta azpimarratzekoa ere bada azken 13 urtetan Aulestin iragaiten den arte drama Euskal Laborategiko topaketen bultzatzaile ere badela eta arte drama arte eskenikoen plataforma dugularik. Antzerki ugari ditugu, aipatzekoak, Publikoari gorroto, Erregea eta bufoia, Errautsak, Frankoren bilobari gutunak, ugari dira holtzaratu dituen antzezlanak, eta beraiekin hasiko gara, aurkezpenak egitea beti izaten da zaila, ibilbide baten laburbiltza ez da errez, eta ordan zuengan nahioko dugu, zuen ahotik, zuen bidea nolakoa izan den jakin nahiko genukelako, eta Maialen zurekin hasiko nintzake. Irakurri danez, 8 urterekin, Ezpela abes batzan sartu zinen eta ordutik hasi zen, pixkat kantagintzarako bokazio hori handitzen? Bokazioa ez dut hori janen, kantuaren gustoa, bai, janen nuke. Baina hori bokazioa uste dut biziki berantetorri zautala. Noiz heldu zen? 17 edo 18 urterekin. Banuen kantua, bai, familian eta netzat ezen biziki originala, nahi duzu kantuan edo olako gauzetan garatzea, gustoa edo esperientzia. Denek familian eta baginuen musika, antzerkia, dantza eta hori normala zen, beraz bokazioa ez nuen nola ikusten. Gero 17-18 urterekin gusto hori pixkat intensifikatu da, erranden nuke, banuen beharra sortu zait gehiago, eta gero segitu dut kantuan, musikan, jendea ezagutzen, musikariak ezagutzen, eta pixkanaka kantuak sortzen ere, eta egun batez deribatu dut, hortan bakarrik aritzea ez nuen besterik ikusten. Erakasleak, ondoan izan dituzun erakasleak importantak izan dira? Bai, biziki importanteak 15 urtez Ezpela taldearekin eta haurkoro bat ginen eta hainitz erakasle biziki onak ukan ditugu bai koroan, baina ez bakarrik ukan ditugu zinez paradak gauza biziki
idekiak ziren, biziki idekiak, ezen mugarik bat ere, bai musikan, bai hizkuntzetan, bai arteetan, baziren atelier batzuk, ikastaldi batzuk, ikastaro batzuk, beraz joan gira Kortsikarat, joan gira Pariserat, Hongriarat, eta hainitz jende desberdin ikusi ditugu, eta horrek aberasten du beti artea edo nahia ere motivazioa handi bat sortzen du taldeka, beraz erakasleak hortan egin dute lan handi bat. Eta nolakoa izan zen lehen urrats hori? Bakarkako diskoa plazaratu zenuenean Agorrila disketxearekin? Nola heldu eman da? zenuen urrats hori? Sartu nintzen Agorrila disketxean ahun beste gauza baten dako, justuki Durangoko azokan lan egiteko, 5 egunez, eta azkenian ikastaldi bat han egin nuen nire ikasketekin, eta hor nuen komertzioan eta bat ere interesgarria, eta beraz hori egiten nuen ala ere, eta sartu nintzen Agorrila disketxean pixkat sortez, eta hain nintzen, ikusten nola pasatzen zen pixkat kanpotik edo inguruan musikaren nola zen bazterretan, ez artea, baina zer zen ondoan, eta egun batez, besteen diskak ikusten ditut, besteen lanak saltzen ditut ere, eta zendako ez neria egin bederen. Eta beraz joan nintzen Agorrilaren txefea ikustera, eta genean nik nahi nuke eginen ia guai. Eta onartu zuen ideia, beraz, hola atela zenen lehen diska. Ander, zure kasuan, errandut, Madrilera joan zinela ikasketak egitera, ondotik lan egin zenuen ere, gazte-gazten handik bazenuen teatroarekiko alako, ez dakit, bokazio bat, edo? Bai, bueno, bai, nik ez dakiztegatik, baina txikitatik eukidut antzerkiarako grina. Baina nitaz edo hitzegin baino, gustatuko litzaidake bi puntu ikutzea gaurko solasaldi hontan. Alde batetik, esan hemen olakoetan agertzen garenean, agertzen naizela ni istripu bat balitz bezala. Hau da, niretzat hau nire ofizioaren istripu bat da. Ni berez taula gainean aritzen naiz eta taula gainean ibiltzea maite dut. Baina euskal kulturgintzan ari garenok beste gauza batzuk egin behar izaten ditugu, eta horietako bat da, badibidez, Durangoko azokan solasaldi hontan egotea. Baina ez da berez atseginen zaidan gauza. Gehien disfrutatzen dudana da taula gainean nagoenean, dantzatzen. Beraz, oso iritzi pertsonalak esango ditut eta ez dira euskal antzerkiaren egoerari buruz. Batzutan sartzen gara halako gogoetatan da, beraz, esango ditudan hitz guztiak dira nire bizipenetatik eta nire sentimentatik. Eta bigarren gauza da, eta hau orain azken aldian Fuchs anaiekin asko konpartitzen dugun esaldi bat da, kontuan gaur ere hemen hitz egiten nagoen momentutik argi eduki behar dugula gu tximinoak garela. Hau da, tximinoak gara, ze euskal kultura egiten dugu. Eta gure kultura ez dago Espainiar hegemoniaren, edo frantses hegemoniaren, edo ingles hegemoniaren nolabait beste pean gaude. Gurea ez dakit kultura den, ez dakit iristen den hortara. Nahi dut ezan, hortik borrokatzen dugula, etengabe euskaraz sortzen dugunok. Eta orduan, nik hasieratik antzerkia egin nahi nuen, eta gero gutxika joan naiz kontzientziatzen, egin nahi dudan antzerki hori gainera, nire herriari egin nahi dudala eta euskaraz egin nahi dudala. Hizkuntzaren autua ere aipatuko dugu, zuk ere Maialen euskaraz sortzen baituzu. Bai, biziki maite dut erran duzuna, egia da musika etorri dela lehenik. Arte hori maite nuen.
eta kantua bereziki. Eta egia da ere euskaraz sortzea beste gauza bat izan dela bizian. Bereziki galdu nuelako ere euskara momentu batez, unbait urtez, eta pixkat erdian nintzen, edo ez dakit nola erran, baina berreskuratzea hizkuntzak niretzat pertsonalki on egin daut, baina ez bakarrik kontutan hartu dut ere nire musika, nire kantuaren egiteko manera ere, eta horretan atseman ditut gauza biziki importantean enetako. Eta egia da gauzak erranen ditugunak dira argun pertsonalak eta gureak ez dugu neoren bandera bat edo. Ez, hori hastapenetik argi utzi dugu ere, zuen esperientziatatik abiatuta, hausnarketa gune bat sortu nahi genuela hemen, eta profesional bezala ari zarete lanean gaur egun, esango guzu arte draman ari zarela lanean eta teatroa ere hor dugu, zuk ere zure lanak argitaratzen dituzu eta baita ere abesbatza batzuetan ari zara lanean, hori da? Bai, zuzentzen ditut bizpahiru koro desberdin, eta bai duela 10 urte musikan naizela bakarrik, eta nire gauza proiektuak, nire kantuak edo proiektu pertsonak sortzen ditut, eta ere bai koro zuzendaria naiz. Hori dira niren lehen amorosak ere bai, hola ikusi dut kantatzen, eta maite dut hori partekatzea jendearekin, kolektibikoki, ez dira bat ere behelburuak, ez da beh nahia, ez da, baina beti bada lanaren egiteko manera bat, eta nahiarekin eta hainbeste hobe, janen nuke. Aipatu duzu fusataiena tximinoa garela, bai, euskaraz sortzeak zer dakarren ere. Zer nolako babesa duzu diot, profesional moduan lan egin nahi zenutela hautatu zenutenean, hautu zaila izan da? Kontziente izanek zer dagoen? Bai, niretzat hautua ez da zaila izan, argi izan dudalako, lehenengo momentutik nire ofizioa aktore izatea zela, eta orduan nik ez dut euki arazorik ni profesional sentitzeko. Bai izan ditut arazoak, seguridad sozialean eurak ez dutelako sinisten ni profesionala naizela. Horrek nahi du esan, eraiki behar duzula politika bat edo eredu bat zure hurbiltzen dena pixka bat zure nahitik edo zure gogotik. Demagun, gure kasuan, gu Espainiar estatuaren legediaren barruan dago gure lana, eta gure lana adibidez identifikatzen da artistas y toreros delako estatutu batean, ezta? Orduan, ja niretzat hori iraingarria zen. Zen nire lana torero batek lanarekin konparatzea, iruditzen zait oso gogorra, oso fuertea. Eta orduan, ja horren menpenengoen. Horrek nahi du esan, nolabaiteko beste politika bat eraiki behar izan dugula, eta hor dago nik uste dut gure lana edo gure egin beharra. Beste politika batzuk eta beste zirrikitu batzuk bilatu, ez dadin izan Espainiatik nahi duten lege horren barruan egiteko antzerki hori. Beste kasu bat adibidez, iparraldean enpresak edo langile, batez ere antzerki taldeak, nik gehiago antzerkitik hitz egingo dut, elkarteak dira. Gu Espainiako legeari lotuta gaudenez, gara enpresak. Hau da, antzerkia egitea eta txorizoak egitea edo dolostea egitea berdina da. Nahi du esan, ez da baloratzen, eta hori kontuan eduki behar dugu, batzutan nik sentitu izan dut, gure herrian bertan baita ere, ez dela baloratua izan aktorearen edo antzerkilariaren lana.
batez ere ez da baloratia izan, ez jakintasun handia dagoelako kulturgintzan. Baina nahi du esan, guk enpresa bat eraiki behar dugula, hau da, Sociedad Anonima delako bat, edo SL bat, edo autonomoak izan, eta horrek izugarrizko gatazkak sortzen ditu, gero zure sorkuntza bidean esparru berriak iriki nahi badituzu. Adibidez, eta orain ez naiz igual gai hortan sartuko, baina adibidez, hain normala izan litekeen gauza bat, hau da, antzerki talde bat, herri baten konpainia egoiliar izatea, ezta? Konpainia residente deitzen dena. Nola liteke antzerki taldeek, ez dakit nungo almazenetan eta herriaren periferian egotea, eta nola ez da posible antzerki taldeak herrian bertan egotea, ez da? Hau da, ez dut imaginatzen futbol zelai bat, futbol talderik gabe. 11.000 areto daude, inongo antzerki talde gabe. Beraz, politika horiek, ez dakit zein zen galdera, galdu inaiz, baina politika horiek dira eraiki behar ditugunak eta sortu behar ditugunak, ezta? Eta, bueno, hortan ari gara lanean batez ere, aipatu dituzu, Frantziako legedian beste era batean manejatzen dutelako eta artistak beste balore bat duelako. Balore bat hemen gure herrian ez daukana eta tamalgarria dena. Baina egia da baita ere, eurak iparraldean daude, baina iparraldean egitekotan hobe frantses kultura egiten badute, ze euskaraz azten badira egiten ez dute inongo laguntzarik izango, ze tximinoen hizkuntza bat erabiltzen dute, orduan ja hor zerbait gaizki dago, ezta? Orduan, nahi dut esan, adibidez gu iparraldera joaten garenean, oso zaila da iparraldean egoera honean, hau da, katxe egoki batekin aritzea antzerkia egiten. Zegatik, agian euskal kulturkeran erakundeak zertxo bai laguntzen du, baina ez da egoten dirurik han egiteko. Horrek nahi du esan militantziatik egiten dugula lan. Adibide bat, orain urtarrilean, Baionako lizeoan emango ditugu 8 emanaldi, baina katxea izango da 8 emanaldigatik 2 emanaldi kobratuko bagenitu bezala. Baina tximinoa gara, eta gure tximinoak zaindu behar ditugu, eta gure kultura zaindu behar dugu, eta hor gabiltza, prekarietate hortatik lanean borrokatzen, gure kulturak baita ere arnaz hartu dezan. Gutxiltzen naiz. Eta justuki iparraldera begira jarriko gara, aipatzen zenuen frantses estatuan bada intermitan du spektakl delako estatutua, esplikatuko diguzu pitin bat? Egesimen bat da, ez da estatutu bat, aipatzen dugularik estatutua iduridu privilegioak direla, eta ez da bat ere hori. Hori hainitz jendean Hegoaldean askok pentsatzen nire ari naiz, pentsatzen dugu privilegio bat dela, eta ez da, dira minimo batzuk adostuak diranak. Gertatzen dena, bitxia nik gogoratzen dut bere garaian lehen aldiz Fuxa nahiakin lanean ari nintzala, ensaiatzen ari ginen, eta berak esan zera, nik kobratzen dut ensaiatzen egotegatik, eta nik ez nun kobratzen. Ulertzen, eta orduan guk hori ja privilegio bat bezala ikusten dugu. Eta ez da privilegio bat. Eta ez da privilegio bat. Hola beharko luke. Bai, jasoin duzu, hortako egiten dut ere, estatutua ez dutala maite sobera egitz hori, egesiment bat da, alokazio bat dugu, egunero egiteko gure ofizioa. Bitxia da ofizio hori, ere prekaritatean da, urtero absolutuki probatu behar dut ere egiten dutala ene ofizioa. Ez da CDI bat betzara, ez dakit mugagaberik gabeko kontratu bat, bat ere urtero absolutuki ezagri behar ditut horrenak, tenoreak, eta balintza batzuk ere bete behar dituzu. Eta hori argitaratu behar dut, eta gero kontrolak bat dira, zonbat horren egin dituzu, ados beste urte bat ukanen duzu beraz. Beraz, bikaina da hori ukaitea, baina beti landieran da, jakin behar da ere beti landieran dela, urtero baditela barilera
manifak eta horren erregimen berezia defenditzeko, uste dut Frantziak duela, Frantzia dela, uste dut egi bakarra munduan erregimen berezi horrekin. Beraz, absolutuki defenditu behar da, aldiz badira iniz proposamen ere gauzak garatzeko edo modifikatzeko, aldatzeko ere hobetzeko denen artean gauza hori. Egia da, egunero dutala alokazio minimo bat, ez badut gaur kontzerturik adibidez, minimo bat probatuko dut nik. Da alokazio bat egunerokoa, ejanen nuke. Beraz, segurtatzen dut hilabetean zerbait, bederen, ados. Hori bikaina da, gero kontzertu bat emaiten badut gaur, behar ba 2 egun kenduko dizkidate, justuki, dirua irabazten badut nire kontzertua emaitean, kentzen dituzte alokazioak edo egun bat edo 2 egun, normala. Eta ez dakit zer nahi nuen egan, gero, erraiten zinuen, gero, elkarteak zirela antzerkiak, eta baina ez bakarrik antzerki kompainiak, musika elkarteak ere badira, produkzioan edo ekoizpenan eta eritzeko, ere dira hainitz elkarte. Zenta diru laguntzak eskatzen dituzte, eta behar dituzte bizitzeko ere bai, proiektuak muntatzeko, justuki ere uste dut erraiten zinuen bezala aretoak eta badirela batzu, ez hainbeste niri gustuko, batzu badira, eta ez dira denak irekiak egitarrei. Jakinez ez dakit Baionan edo inguruan, han bizi bainaiz, hainitz eta biziki ongi da ez dut hori jaiten, kanpotik etortzen dira erresidentziak eta 2 aste, 3 aste eta dena idekia da eta erreski idekitzen dira ateak, eta guk aldiz, nik aldiz behar badut antzoki bat pagatuko dut dena atope, eta lanian ari naiz urtean zehar tokiuntan, hiriuntan, elkarteekin, hainitz ere militantziaz egiten ditugu animazio pila bat urtean zehar justuki hirian atxikitzeko zerbait, euskaraz ere bai. Eta momentua hor nun erakutsi nahi dugun pixka bat gure lana, zenta gure ofizioa da, hor dena zinez atope pagatu behar da. Eta erresendentziak eta lortzeko biziki zaila da. Beraz ere hor, bada ere, erraiten zinuen bezala, baloratzea, balora emaitia, iparraldean nola ditu batzutan zinez zailtasun batzu erakusteko euskaraz egiten diren lanak ere profesionalak izaiten aldirela. Eta onak izaiten aldirela. Entzuna dugu duela zonbait hilabete edo urte bat, antzoki baten arduradun handi bat, Baionakoa, Baionan erraiten kazetariei, zendako kazetariak galditen zuen, zendako ez ziren hainbeste euskaraz emaiten edo ez ziren hainbeste emankizun euskaraz emaiten Baionako antzokien adibidez, eta erraiten zuen kalitatea falta zela. Ara, ez dakit komentarioak behar diren, uste dut hori badutela estruktura horietan pixka bat, eta domaia da. Zenta beti elkartekin aigiralarean, ez dira olako estruktura ondiak. Beraz emaiten du itxura aigirela hola gauzak brikolatzen edo ez dakit zer, gu eguneroko bizia dugu, bizitzen, gure lana saietzen gira egiten eta lanean eta aigira lanean egiazki, egiazki ez da gezero bat, eta batzutan dudan dira uste dut euskaraz gauzak egiten ardirela eta kalitatezkoak, onak, edehak, emozionez beteak eta artea, eganen nuke, beraz. Prekarietate hortan lan egiteak ondorio du ere sorkuntzan?
Zuen uste, zuen kasuan, ondorio izan du sorkuntzan, Bai. baldintza horietan lan egitea eta... Gero azkenean ohitzen zara, ezta? Prekaritatera ere ohitzen zara eta hori da horregaitik esan dut istripuz oaz, ezta? Ia nola eramaten dugun orain aurrera gure proiektua. Bai, lana egiten duzu doblez, triple. Jakingo bazenute adibidez guk antolatzen ditugun aulestiko topaketetan, antzerkiko topaketetan, jakingo ez esango dizuet. Eusko Jaurlaritzak ematen digu diru laguntza 1.000 eurokoa. 1.000 euro. Orduan, ni ohituta nago lanera eta gure lana da guk egiten dugu dena. Azten gara goizeko zeetan fokoa jartzen ditugu, dena egiten dugu guk. Dena. 1.000 euro ematen digu Eusko Jaurlaritzak. Aldundiak ere diru laguntza txiki bat ematen digu. Eta orduan, hor dago beste koska bat eta da zeintzuk dira kultur politika, zeintzuk dira helburuak, ze kultur politika, zer nahi dugu gure kulturarekin egin. Benetan nahi da dirua jarri, ze kalitatea aipatzen da, baina kalitatea da, gauza kalitatea lortzeko ere dirua behar da. Zuke, bai, bestela egingo ditugu bakarrizketa txikiak, ez dakiz zer, baina dirua behar da, dirua eman behar da. Eta kulturak ekonomia bat mugitzen du eta konturatu behar dira, ia nola mugitu ekonomia hori, nola egin guk euskaraz egiten dugun hori, beste ikuslegoaren begitara ederra izan dadin, ze guk egin nahi dugun hori, nahi dugu aldanik eta ederren egin, baina egia da prekaritate hortatik bizi garela. Orduan, bezaten da, zoritxarrez ohitu egiten zara eta antolatzen duzu bizitza edo sorkuntza prekaritate hortatik lan egiteko, ezta? Orduan, sorkuntza prozesuak luzeagoak izaten dira, badaude gauza batzuk, gu ere ja ohitu garelako hola lan egiten, ezta? Eta, bueno, adibideak 1000 izan daitezke, ze hori da, azkenean, ez zara bakarrik aktore, ni nire kasuan, ni enpresarioa naiz, eta idatzi izan dut, denetarik egin dut. Eta uste dut, egia da, denbora gehiago neuke nire ofizioari dedikatzeko, agian nire aktore lan maila, estenan egoteko lan maila hori, ondino, superazio bat egon alzitekeen, ezta? Zegatik, adibidez, formakuntza bat behar dudalako, eta joaten naiz ez dakiz ze formakuntza ikastera, nire hurrengo lanerako hau nahi dudalako sartu, edo hau nahi dut frogatu, orduan egia da prekaritate hortan bizi garela, ezta? Eta hori gauza guztiekin, nahi baduzu estenografia potenteago bat eraman, dirua behar da, nahi baduzu gauza batzuk egin, orduan beti adibidez, beste adibide bat, Donostia 2016 izan zanean da Europako kultur hiriburua eta gu izugarrizko proiektu edarrarekin joan ginen, bertan aipatzen zuten proiektu herrikoia zela, ez dakit zenbat itsasargi edo itsasfaro edo hostia zeukaten, bakearen inguruan, euskararen inguruan, memoriaren inguruan, gure herriaren inguruan, gu joan gainean proiektu oso konkretu batekin, Frankoren bilobari gutuna deitzen zena, non gure kulturari buruz, gure herriari buruz, gure herriak jasan dituen sauriketaz hitz egiten genuen, baina eta proposamena oso konkretua zen. Begira, euskarazko sorkuntzak ezin dute igorren, guk nahi genuen beste 7 aktore sartu, hau da 14 aktoreko proposamen bat, gehi musiko bat, 15 izango ginen estena gainean. Eta proposatzen genien, nola herrietan ez duten dirurik izango pagatzeko katxe hori, zuek Donostia Kulturak ordainduko du katxe hori. Orduan joan izango gara Durangora, joan izango gara Igorrera, joan izango gara Baionara, joan izango gara Larresorora. Ez diguten ez da erantzun ere egin. Hau da, esan ziguten ez dugu uste, ez dugu uste, eta gero ekartzen dituzte ez dakiz zenbat gauza potolo, eta orduan hor ja jartzen zaizu tximino arpegia. Tximino arpegia, baina ja mala hostiakin.
esaten, baina orduan ni ze hostia egiten ari naiz, zegatik ari naiz borrokatzen. Nire aldamenean ari diren proiektu kulturak zuzentzen ari den jendea ez dago nire txip berdinarekin. Ez ditu kultur politika ez ditu helburu berdinak. Eta orduan, hor hasten gara ja pixkat zalantzan jartzen, nondik guk borrokatu dezakegun eta gauzak egin. Nola ez, egin genuen Frankoren bilogari gutuna, baina 7 aktorekin. Eta estenografia eta guztia eta musiko zuzenean ez zegoen, eta egiten dugu, orduan, horren nahi du esan, bai, prekarietatean ari garera lanean, baina prekarietate horrek ere, amorrua ematen dizu, ekartzen dizu mala hostia pixka bat, eta orduan, hortik ateratzen dira gure proiektu asko. Eta gure borrokak administrazioarekin hortik joaten dira. Administrazioarekin, programatzaileekin, Baionako antzoki nazionalarekin, zegaitik hostia gure herrian jarri behar ditugu subtituluak. Euskaraz ari gara gure herrian. Zuek imaginatzen dituzue subtituluak, ez dakit, zegatik hori, zegaitik makurtu behar dugu burua zentzu hortan. Makurtuko dugu, egingo dugu, bai, zegia da, Ximinoa gara, eta beste, Ximinoen hizkuntzaren nahi dut ulertu, oso ondo, torri ikustera. Ez dakit, badaude, edo, bapatean Barakaldon, ez zaituztet programatuko, ze euskeraz da, eta euskeraz ez da jenderik etortzen. Nola torriko da jendea ez baduzu programatzen? Normala da, egin behar da lan bat, egin behar da publikoak bilatu behar dira, egin behar dira mediazioak, joan behar gara eskoletara, institutuetara, erakutsi egiten duguna, hitzegin, zegaitik egiten dugun teatroa, hitzegin jendearekin, elkarteekin, ikusgarritasun hori zabaldu, ez da? Eta ez da inzaia, baina behar da borondatea. Borondate politikoa, eta guk artistak ere eduki behar ditugu helburu politiko batzuk, helburu batzuk kulturalki esaten duguna. Nik hau egiten dut, eta listo, eta hola da maitasun guztiarekin, eta hola da amorru guztiarekin. Hala ere, gauzak aldatzen ari direla uste duzu, hegoalde eta iparraldeko erakunde, herriko etxe, areto eta elkarten arteko partaietza batzuk ikusi izan ditugu azken urte hauetan, sorkuntzaren egonaldiak proposatuz, prozesuan laguntzeko sedez, zerbait aldatzen ari da? Ze diru laguntzak edo maitea? Diru laguntzan eta gero babesotan. Musikan ez dakit, antzerkian gehiago ikusi dut. Nik gehiago ez dut politika kultural bat ikusten. Ikusten ditut gauzak, baina 2.000 euro emaitea proiektu bati, 3.000 hor, edo ez da niretako, ez da politika kultural bat. Kultura sartzen da denetan, eguneroko bizian. Nik uste dut sartzen dela bai ekonomian, zenta ekonomia da ere bai, eta kulturak ekartzen du dirua. Ez du jastatzen, ekartzen du dirua. Irabazten da dirua kulturalekin. Eta beti dira edo kontrario konbentzitzen edo ez dakit baina. Gero politika kulturalarik ez balin bada, bakarrik hola noiztenka emaiten da dirua. Baina nori eta nola eta zenbat eta ikusti ditugu bizpahiru festival batzu edo anulatuak edo desagertzen eta jendea biltzen zuten, ekartzen zuten zinez gauza biziki interesgarriak politak, bazen jende, bazen publiko eta egun batetik bestera desagertzen beste bat sortzeko ez dakizu nundik ateratzen den animaleko hainbeste dirua emaiten da, ez da deus euskaraz, ez da deus tokiko jendeekin eraikitzen, zer da hori. Beraz, batzutan ere ikusten dira laguntasun batzuk eta hori ez da politika kultura bat. Beraz, dirua emaiten da, batzutan bai, batzutan ez, batzutan gutxitzen dira, batzu hiltzen dira, konpainia batzu hiltzen dira. Eta egiten dituzte, ez dakit, kanpaina batzu dirua biltzeko, publikoari dirua eskatzeko eta beste, hori normala da, ez da politika kultural bat, ez da horien ustez. Beraz, prekaritate honetan, erraiten zenuen bezala, bai sortzen da beti,
ikusten ditut, ala ere hainbeste inguruan hor, ikusten ditut musikari batzu edo artista batzu gauzak sortzen proiektu zinez jaiten zinuen bezala, ez dakit lau edo bost musikariekin eta bideoekin edo ez dakit zer, eta momentu batez dirua behar da eta falta da. Eta neok ez du ezartzen, neok ez du emaiten, neok ez du sustengatzen, beraz nola egin, gauzak tipitzen dira. Beraz egiten duzu ere zure sorkuntza egiten duzu diruaren arabera. Niretako hori biziki bortitza da, konturatzea, nire buruan dituzten gauzak tipitzen ditu dela diruaren gatik. Hori bortitza da, biziki, beraz batzutan konturatzen iz ere sentsura bat ezartzen dutela, ene lanari, eta txipitzen ditu dela gauzak, hori ez, gero bat dira ametsak, ados, beraz ametsak edo fantasmak, ados, beti ditugu eta beharrik, eta dira gauzak uste duzu, posible da, olako, zinez diru kopuru batekin, egiten aldira gauzak, eta ez duzu lortzen ala ere. Beraz txipitzen duzu, eta txipitzean badakizu zerbait ere zure buruan, ez hausten, eta erraiten zinuen bezala, beti gure amodioarekin eta horra aipatzen ditugu puntu biziki negatiboak batzutan, aldiz ez nuke sekunan horta, beste lan bat egiteko gogorik ukanen, badakit, izan niz bost pasei urte ofizio batean, eta badakit ez nizela hortan berriz joanen, beraz egunero jeikitzen niz, iratzartzen niz, nire amets guziekin, eta zinez kemen haundi batekin, eta justuki gauzak ere saiatzen niz bultzatzen nire gauza etipiarekin, baina kolektiboki ere, besteekin, beste artistekin eta mintzatuz. Ara. Politika orokor sendo bat, falta da, bai? Bai, ez nik pixkat azpimarratu normalean kultur eredu horiek ez dira sortzen dira betik indarra egiten denean. Orduan, gauza batzuk bai aldatzen doaz, konturatzen diralako, gure aurreko generazioko antzerki taldeek eta bizi izan zuten antzerkiaz ari naiz eta hegoaldean, eraman zuten linea oso desberdina da guk eramaten dugun ikuspuntuarekiko, antzerkiarekin daukagun harremanarekiko. Normalean, Euskal Herrian, hegoaldean, antzerki talde profesionalak daude, produktorak diranak eta kontratatzen dituzte euren aktoreak funtzionatzeko manera bat dute. Bat, ez dut esaten egokia den edo txarra den. Guk beste molde batzuk ekarri ditugu eta Eusko Jaurlaritzan da ari gara pixka bat, molde horiek pixka bat bultzatu behar dirala. Eta asko ikasi dugu, nik iparraldean asko ikasi dut, baina nik ikasi edo ikusi izan dudanean Eugenio Barbak nola egiten duen lan, beste antzerki forma batzuk ikusi ditudanean, ze importantea den antzerkia azkenean gizarteari zuzendutako gauza bat da. Beraz, gizartearekin egon behar gara, gure lana publikoa da, orduan publikoarekin egon behar gara, eta orduan oso importantea da molde batzuk eraikitzea. Eta egia da, hegoaldean hasi dirala konturatzen, konpainiek nola egonaldiak egin dezaketen, gauza batzuk, modelo batzuk lehen hemen pentsaezinak ziranak, baina oraindik lan asko dago egiteko. Eta esan dudana, askotan guk proiektuak guk bultzatzen ditugu, eta gero eurak politikariek, ze politikariek azkenan egin behar dutena da, isilik egon, egin beharko luketena da, isilik egon eta gestionatu behar dutena. Baina ez dira, ez da isilik egoten eta ez dute gestionatu behar dutena. Gestionatzen dute euren nahi dutena. Orduan, gure borroka da, esparru berri batzuk zabaltzea, ezin dugu beste kultura hegemonikoen adibideak hartu, ezin dugu Espainiako teatroaren adibidea hartu, guk gurea daukagu. Eta gurea daukagunean esan nahi dut, adibidez, amateurgintzatik ere, ze egia da profesionalki ezin dirala gauzak egin. Baina nik hemendik ezin dirala egin,
ez dagolako dirurik hori ordaintzeko. Baina adibidez nik egiten dut Martin Zalakain Juan Antonio Urbeltzekin eta 80 gaude taula gainean. Egia da, 80 gaude amateurrak diralako, ezta? Edo orain ari naiz Gernikarako zerbait prestatzen 400 aktore sartuko ditudanak. Hori profesionalki ez da posible. Ez badugu Juego de Tronos edo alakoren bat egiten estatu batuekin koprodukzioan, ezta? Orduan, behar dugu gure realidadea ezagutu eta gure realidadea hortatik pixka bat sakatu. Kasu hortan guk adibidez egin gendun deialdi bat daukagu zubi deitzen dena, iparraldeko eta hegoaldeko hainbat antzoki eta talde elkartu ginen sorkuntza berriak sustatzeko, ezta? Eta, bueno, horiek dira proiektuak non guk ere proposatu alditugun. Eta egingarriak diranak, eta on egiten diotenak, eta ez dela bakarrik dirua administraziotik, hau da Eusko Jaurlaritza edo ez dakit nondik lortzen baizik, eta beste esparru batzutatik ere lortu daitekeela dirua, ezta? Eta gero horri lotuta alde batetik dago zuk norberak edo guk nola ikusten ditugun kultur politika horiek eta nola bizi dugun, ze azken batean gu gaude antzokietan, gu gaude herriarekin, guk ikusten ditugu antzokiak beteta dauden edo ez, guk zorionez antzokiak betetzen ari gara, ez dakit zerbaitegaitik izango da, lan bat egin dugulako, horren atzean lan bat dagolako, ez da ni bakarrik edo nire taldean jende asko dago lotxarik gabe komunikazioan lan egiten eta horrek bere balorea du eta jendea informatu egin behar da eta komunikazioari garrantzia eman behar zaio. Baina hortik alderatuta bai ikusten dugu guk modelo batzuk edo molde batzuk ditugula, baina badaude beste molde batzuk eta adibide garbi bat jarriko dut, baita ere Malaostian jartzen didana, eta da adibidez Gipuzkoako aldundiak bultzatzen duen crowdfunding kanpaina potosorrei horiek. Hau da, prekaritateaz kexatzen gara gu aktoreak, eta hor, kasu batzutan guk ere errua daukagu, baina nola liteke antzerki talde batek crowdfunding kanpaina bat egitea, dirua lortzeko, eta diru lortzen badu jendeari esaten, eman dirua, ez dakiz zer izango bagina, hau da gure proiektua, venga, crowdfunding, meka, eman dirua, eta lortzen badute dirua, Gipuzkoako aldundiak ematen dio ez dakiz ze plus, baina ze hostia da hori. Baina, zuek Gipuzkoakoak, zuek aldundikoak ezin duzue, ez daukazue kontzientzia minimo bat eta ezin duzue ja zuzenean proiektu horri dirua eman. Zegaitik egon behar da artista dirua eskatzen internetez. Orduan, niri personalki horrek asaldatzen nau. Osea, ze ari dira gure lana gutxi esten. Eta ari gara gu crowdfundinga egiten. Ez, jarri dirua kulturan. Jarri, ez dakiz zenbat diru lortzen badut, hau da, zuek danok niri jartzen badidaztue orain 10 euro hemen, mesedez, jarri, 10 euro hemen, ze hola, diputazioak emango dizkit beste 100 euro. Ze joko da hori, hori perversoa da, eta hori ezin dugu onartu. Bueno, nik ez dut onartzen da ez dut egiten, baina uste dut hor ikusten dirala ez dagola helbururik. Ez dagola helbururik. Ze berdin zaio, bueno, honek jarri badute poltza, ona izango da, egiten dutena, orduan jarriko diogu dirua. Ez badu lortu, da txatarra bat egiten duelako, ez duelako ezer egiten. Ulertzen, orduan, zeintzuk dira zuek aldundi bezala, hau da, herriko erakunde bezala zuen politikak. Jenteak esaten duna? Bueno, hala. Segi, Ez, ja. Ez dakit denbora asko geratzen zaigun ikusgarritasuna zere mintzatu nahiko nuke plaza faltaz eta istorio. Ez dakit nik iparralde eta hegoalderen arteko ez ezagutza handia da gaur egun ere, errealitatean. Zure kasuan Maialen, zuk 3 lan atera dituzu, eta zaila da onera iristea. Bai, uste dut ez ezagun handi bat, ezagutza handi bat badela azkenean. Musikan bai, ikusten dut duela 15 urtea inizela kantuz, 3. lana dut atera duela 4 urte, eta 4. bat prestatzen ari, eta probentzi guzietan izan ere gauza proposatzen eta promozioa egitea, eta hori ados, denek bezala azkenean, eta
ez ezagutza handi bat bada, uste dut ere musikan, ez dakit nola egan. Ez dira, ez dakit soberan nola esplikatu. Uste dut, egualdean badela ono, iparraldiari begira behar bat nostalgia bat edo ez dakit kantautore bat zuen irudi ez bortitzak niretako behar bat, banan importanteak. Eta ere behoi urtez izan da, uste dut, zilo handi bat. Eta izan dira belaunaldi biziki garrantzitsu bat iparraldean eta hegoaldean, hirurogeita hamar hamarkadatik goiti edo piskat hirurogei hamarkadatik ere. Eta hortik landa, hortan konfientza eman dugu asko, eta hortan gauza guziak, diru guzia hortan ezagri dugu. Baina behitzeko edo belaunaldi behiak eta sustatzeko, ez da holako loturarik uste dut izan eta zubirik ez da izan. Eta artisten artean edo belaunaldien arteko ere kontaktuak uste dut ez dira sustatuak izan. Ez dugu hori aintzinetik ikusi, ez dugu landu hori aintzinetik. Eta zen ere garaia eta gainera guai internetarekin eta ahunt gauzak mugitu dira musikan bereziki, ez dakit antzerkian, baina musikan bereziki dena kargatzen alda, dena. Beraz, kontzertuaren ikustera joaitea ere falta zauko hori, falta dugu publikoa. Hori da, eskat gogorra da, baina egia da, falta dugula publikoa. Uste dut baditu dela gehiago lagunak Facebooken, nire kontzertuetan, ez ditut ikusten, jendeak. Aldiz Facebooken baditut, atope, eta nire urte betetzeak eta ospatzeko, urtero baditut ezakit, 100 mezu eta, posten naiz, gero jende horiek azkenean ez ditut zagutzen eta ez ditut nire kontzertuetan ikusten ere az. Beraz, zer da hori? Uste dut, 5 euro kontzertu baten edo zerbait ikusteko, ez da diru galdua. Hori da eneritzia, baina zinez falta dugu publikoa. Beraz, ez ezagutza ere hortan egiten da. Ikusten baditutzu ez dakit 100 edo 10 bederen kontzertu edo antzerki urtean, diendea ezagutuko duzute, hau artikulu ikusi dut hortan eta hori ikusi dut hortan eta hori irakurri dut eta beste eta hor informazioa pixkanaka egiten du bere bidea eta gauzak hor dira, bizi dira. Nik ez badut kontzerturik emaiten, nun bizi naiz. Artista gisa ez niz bizi. Ez niz bizi. Beraz, guk falta duguna da gaurko publikoa, gaurko ere artistekin. Beraz, kuriositatea ere batzutan falta dugu eta ez da errez komezitza erraiten badut iparraldeko kantaria naiz eta konturatzen naiz ene falta dela ere, beti ari naiz erraiten iparraldeko kantarian izela, edo euskal kantarian izela. Baionan biziniz, beraz, iparraldeko kantaria naiz, eta euskaraz ari naiz, eta beraz euskal artista naiz. Hori aski simplea da, baina definitu behar dut, iparraldeko artista, beraz, eta nola Martikorena eta beste, mizik maite dut, gaina kusi bat da, baina ez dut hori jaiten, ez ezagutza, argun tipia da olako berin batetik ikustea gauza.
zinez, hainitz artiz desberdin eta hainitz gauzak proposatzen dira, Siberuan ere, ez dira bakarrik kantu akapela egiten, musikariak ere hanba dira, eta basen nafarroan ere, eta lapurdin ere bai. Hainitz gauza desberdinak proposatzen dira, hainitz estilo desberdinetan, eta hor falta dugu zinez zubi bat, hori jaiteko hori, eta hori proposatzeko eszenatoki batean. Hori falta dugu, zinez behar dugu, zuen aitzinean izan. Hori baita gure bizitzeko gauza hortako egiten dugu ofizio hori. Promozio eta egitea, eta hor izaitea, biziki momentu gozo bat pasatzen dugu, baina ez da, erraiten zinuen bezala, ez da ene ofizioa, eta ne ofizioa da musika, eta eitea, lan eitea musikan, kantuan, eta ene gauzak proposatzea, gero onak ezazuen edo ez, hori zuen gain, ben bederen proposatzea eszenatoki batean. Ander? Bai, nik bi gauza. Bat, kontzeju bat emango dizut, nahi baduzu. Hartu. Bai, hartuko. Badago Facebooken atal bat nahi baduzu zure urtebetetzeguna kendu dezake. Funtzionatzen du, nik kendu nuen eta inok ez dit zorionak ematen nire urtebetetzegunean. Lehen ziran, milaka zorion kendu nuen eta inor ez dago horatzen nire urtebetetzegunaz nire ama kenduta. Beraz, egin dezaketu hori. Eta bigarren kontua, eta pixka ja lotuta doa berak esan duenarekin, egia da kultur politika helburu hortan, guk aipatzen dugu beti iparralde egoalde, baina ja nik uste dut beste dialektika baten sartu behar dugula euskaldunok, ze iparralde aipatzen dugu, iparralde ez dugulako ezagutzen. Nik txikitan ezagutzen nuen iparralde zen, Lauburuen iparralde, dentistara joaten nintzen iparralde, preso iesean zeuden erakundeko jendea zegoenan, dentistan, hori zen ere iparralde. Iparralde, baina iparralde ez da iparralde. Iparralde da Lapurdi mundu bat da, Benafarroa da beste mundu bat, eta ja Siberua, ez dakit nola definitu da, Siberua nola den. Eta Siberuara iristea antzerkia egitea oso zaila da. 10.000 dira, 12.000. 12.000 dira. Guk kritikatzen ditugu asko, ez da inor etorri edo ez digute deitzen, baina eske 12.000 dira. Hau da, herri baten agian dira 250. Orduan, errealidadea ez dugu errealidade hori ikusten. Eta eurak nahi dute Martin Zalakain maulera eraman da irratiaren alde, eta badakizue betiko borrokak, baina zaila da. Orduan, iparralde da, ez da hori, iparralde da Benafarroa, Lapurdi, Siberua, ez da berdina Baigorri edo Donapaleuko Baiara, ez da berdina. Ez den moduan berdina Balmaseda eta Lea Artibai. Eta orduan, hor, uste dute, eneko bidegainek ere asko aipatzen du, ez da? Da, gure ekintza, gure kultura nun kokatzen dugun, ez da? Eta gure kultura agian kokatu behar dugu gure marko geografiko horretan, ez bakarrik Gipuzkoan edo Bizkaian. Uste dut, kokatu behar dugula nazio eraikuntza baten eta sorkuntza bat bere esparru guztietatik egiten eta gure sorkuntzak izan daitezela ikusiak bai Siberuan eta baita Tuteran ere, ez da? Zegero beste realitatea da, Nafarroa baita ere. Nafarroa beste realitate bat da, eta gu Nafarroara ez gara iristen. Orain ari gara borrokatzen Gaiarren aktuatzeko. Orain ari gara, 25 urte daramatzen nik antzerkia egiten, orain ari naiz. Edo Araban, orain joan naiz 25 urtean lehen aldiz Aramaiora, antzerkia egitera. Araban ere ez gara ibiltzen, beraz, A8ko Bilbao Behaubio hortan ibiltzen gara, tipitapa kotxearekin. Orduan, errealitate hori aldatzeko, hortako herriak ere aldatu behar du, eta gure pentsakerak ere aldatu behar du. Eta ezin gara hain tximinoa gara, baina hain tximino jarri. Ezin dugu esan,
ez diot entenditzen, iparraldeko etortzen, ez diot, behar bat badago ulertuko gara, ezta? Eta nik uste dut hor, ondino guk ere konpleju batzuk eta herri mailan ere behar dugula iruditegi bat, imaginario bat, zabaldu, ezta? Eta nik gero, posible bada zen nik esan diot, Maialenin nik ikusi diot bideo, eta jakin bere ibilbidea pixka bat bai jakin izan dut, baina nik inoiz ez diot entzun, kantatzen. Polita izango litzateke bera kantatzen entzutea gaur hemen adibidez. Abestitxo bat edo. Zer diozu? Ikusiko. Crowdfunding bat eginen dut. Zeren arabera, ardautxu bat edo nahi zu. Bai, bat lehenik, bai. Hegoaldetik iparraldera hemengo publikoak nola ikusten du ere, ez? Herritarrek nola ikusten duten iparraldea aipatu dugu, baina alderantzizkoa ere bada, ezta? Iparraldean gaudenok ere Frantziara begira gehiago gaude, hegoaldera begira baino, Euskal Herria. Nola ikusten dugu hegoaldea guk, hori da, hegoaldea erraiten zuen bezala, hegoaldea da, hola, ikusten dugu haundia, zabala, gehiegi guretako, behar da ere badugu konpleju bat edo olako zeitzen, eta azkenean askitipiak gira hainiz gauzak egiten ditugu, eta ez da konparaketarik egin behar, ez da gauza bera, eta ez gira behar formulan bizi, hori bortxaz, baina hainitz zirezte. Hainitz zirezte, eta beraz gure presentzia ere erakusteko edo gauzak proposatzeko hainbeste dira ere hemen, zenta hainitz gauzak pasatzen dira, bai antzerkian, musikan ere pila bat, liburetan, musikan, hainitz gauzak pasatzen dira, eta hainitz gauzak egiten dira. Beraz, hortan sartzeko, batzutan sareak eginak dira. Hortan leku bat atsemaiteko ez da beti errez. Bakotsak badu bere egiteko manera, eta baina saiatzen gira ez ikustea ere hegoaldea bezala leku bat, egi bat, eta pixkanaka, balin badugu aukera erritipi batean aritzeko, joaiten gira eta pozik joaiten gira. Maleruski izanen dira bizpairu bakarrik, edo gero hainitz izaiten aldira, baina ahunt, janen nuke gauza alternatiboetan, gaztetxeetan eta beste, eta hor ez da beti errez, adibidez egin beharko ditutzu 10 gaztetxe kobratzeko bat edo bi egiazki gure intermitentziaren arabera. Zenta baditugu minimo legalak, eta beraz kasete bat hor gaztetxe batean, badakigu ere militantzian ere sartzen dela, hori eta normala. Baina egia da berrogoi bat egin beharko ditutzu, 10 bat pagatua izaiteko. Galderarik baduzue? Publikoan, bai? Goitatzen nuen ez nekien nor. Ez daki zergaitik, badaki zergaitik fitxatu du, de repente izan da iparraldeko musikari, ordezkari hegoaldean. Bai. Bera da, iparraldeko kantaria. Badaki Joan Etxegoien zer den, ze ordezkatzen duen. Berak. Eta aldiz, ez dut ulertzen elkarrek egiten nolako apostu bat, pertsona horrekiko, ze helbururekin. Omen, bera, prest dagoela beti promozio munduan sartzeko, eta ez beste kantari batzuk, hori ote da esplikazioa, edo zein ote da esplikazioa? Beraz, niretako lehen gauza bat erraiteko, bada lekua
denendako, nahi duenarendako badaleku bat. Bakotsak egiten du bere bidea, nahi duen bezala. Gero hori artea edo proiektu artistiko bat deitzea beste gauza da. Eta diruak ez du dena definitzen, ene ustez. Dirua behar dute artistek gauzak egiteko. Aldiz, diruak ez du definitzen proiektu artistiko bat, ez dut uste. Eta hor dirua ezartzen da, gero elkarrekoei galdin beharko duzu. Nola eta zergatik, nik ere ez dut ulertzen, hori nire kondua da. Eta baduzu, guai gauza komunikazioa irudia. Irudia erraiten zuen bezala, gero krofundingarekin, eta bada irudia, edo fantasma bat, edo ez dakit, zerbait argazki bat, benan argazkilari gabe. Baduzu zerbait, eta barnean ez da ezer ez. Eta horren jakiteko, nola badakizu artista bat, ez dakit zerbait zinez, zintzo edo zerbait egierekin egiten duena edo ez dakit behioaiten zira ikustera. Konzertuen ikustera, ez dakit 10 bat ikustein behar ditutzu, jakinen duzu fite, nork ordezkatzen duen eta zer. Eta azkenian, uste dut anetxegoen fenomeno horrek, berak ordezkatzen du bere pertsona. Ni ez nahi sentitzen ordezkatua. Zenta zer proposatzen dauku, ez dakit zer proposatzen du artistikoki, hori zuek jakinen duzue joeten bazizte ikustera. Telebistarena ez da egia, diruarena ez da egia. Zuen gain hori, zuek joan ikustera, eta behar ba zuen iritzia ukanen duzie. Nik egin dut enia, da bere diskak erosi ditut, eta joan naiz ikustera bi aldiz. Zenta bazen fenomenoa, eta joan naiz ikustera, eta niritzia egin dut. Bakotsak egin behar du bere lana, gero ez da bakarrik telebistarena, ez da bakarrik entzuten duziena promozioarena, hori jatsa gero behar ba, barkatu, erraitea, fenomenoi, omen hau da gure ahots, Euskal Herriko ahots honena eta gaurkoa eta hau da, are denok ibilera eta goazen aurrera. Joan behar da ikustera eta bakotsak egiten du bere gauza gero. Eta lortzen baditu milaka pertsonak bere gibilian, zorionak berari. Ez da problemaik enetako. Gauza da, ez da zaila da zerbaiten erraitea eta nola esplikazio bat atsemaitea dirua ezaltzen delako proiektu horietan. Hori galdin beharko da, badira arduradun batzu hor normalez kale horietan, eta berbak haiek ukaren dute erantzun egokiago bat, ez dakit. Beste galderarik? Ez dakit ongi. Itzegin duzu zuen lan baldintzez, egoera, zorokorrean, bai antzerkian, bai musikan, galdetu nahi zuen gauza konkretu bati buruz. Duela bizpahiru urtetik Katalunian bada martxan SMAK izeneko sindikatu bat, Kataluniako musikari aktivisten sindikatua. Hain zuzen ere musikarien lan gile eskubideen alde borrokatzeko sortu zena, eta ari dena lortzen, udalez udal, oinarrizko baldintza batzuk ziurtatzea musikarientzat. Lorpen batzuk izan ditu, beste gauza batzuk noski lortzeko dituzte. Nola ikusiko zenukete antzeko zerbait, sortzaileen sindikatu bat edo Euskal Herrian? Premiarik ikusten duzue, posibilitaterik horrelako zerbait antolatzeko, beste modu batera egin beharko litzateke lan hori, zuen iritzia jakineko. Horri gai sakona da, bi adibide, etorri zaizkidanak ezagutzen dut sortutako, irakurri izan dut, sortu zela talde hori Katalunian.
nik bi realidade kontatuko dizut. Bat, ni izan naiz urteetan esgaekin, adibidez, bakit ez dela berdina, baina beste monstruo bat da. Kriston burrukak izan ditut esgaekin, kristonak. Eta azkenean ja, eman dut baja, inoiz ez dut sentimo bat ikusi esgaetik. Kristonak, autoriaren kontu horrekin, ni kriston borrokak ditut, antzerkia, batez ere, guk egiten dugun antzerkia, talde lana da. Eta niretzat, sortzen du, argi egiten duena ere sortzen ari da. Orduan, hortik ziren nire borroka handienak esgaerekin. Esgaen baja eman nuen, oraindik, pentsa ezazue, ze mafia den, oraindik nire baja ez dutela onartu. 2020ko urtarrilean esango didate onartzen duten edo ez. Hau da, ni sartzen naiz talde baten, eta irten nahi dudanean, ezin zara irten. Nik horrei sekta hitza erabiltzen dut. Hori da esgae. Euskaldunok badaukagu beste elkarte bat, eki deitzen dena, eta txarrenean, ni horra joan naiz, eta behintzat, euskalduna da, eta gure sorkuntza guk kodeatzen ditugu, eta ez dakit ze herri txikitan elkarte batek antolatzen duelako gure lan bat, estoa esgae dirua lapurtzera, ze lapurtu egiten du, zure izenean, baina ez da egia, ez da zure izenean, euren izenean lapurtzen dute, eta orduan, ekiri behintzat esan aldiot eskobratzeko elkarte horri inongo dirurik, guk ez dugula hor autoria hori. Hori, baina etorri zait eta gaia elkarteak edo, eta gero sortzaileen estatutu edo zerbait sortzearena oso saia ikusten dut, oso saia, oso komplejua. Gero egia da musikaren mundua, arte eszenikoen mundua oso desberdinak dira, nola funtzionatzen dugun. Guk bere garaian eta oraindik hor gabiltza, EASerekin adibidez elkartu ginean gauza guzti hauetaz gogoetatzeko eta bultzatzeko, ezta? Baina ez genuen lortu nahikoa indar beste jende baten gandik, edo kultura beste batzuk beste era batera ikusten dute. Beraz, nik personalki oso zaila ikusten dut. Egia da, gero, eta hau Espainia mailan, EAB, Euskal Aktoreen Batasuna, ari dela borrokatzen, baina ari da borrokatzen estatuto del artista deitzen den bide bat jorratzen, baina hau Espainiari begira izango da. Orduan, ni pixkat muturra sartu nuen, baina oso legalidade kontuak eta dira, eta galdu nintzen, esan nuen, oso ondo, berdin zait, ni ez naiz Espainiako irizpide horietan sartuko, eta uste dut gure realidadeak beste batzuk dirala hemen. Baina, benetan, zaila zaigu guri Euskaldunoi askotan batzea, eta halako gauza baten batzea oso zaila ikusten dut, batez ere beste, Espainiar horren arabera, horrei begira gaudelako. Gure horren legediaren barruan gaudelako. Berdina gertatzen zait, nahiz eta ez izan adibide berdina, guk adibidez, konpainia residente ezin gara izan, hau da, ezin da izan, ze legediak ezin du onartu gu enpresa publiko bat, enpresa pribatu bat, enpresa publiko baten barruan egotea. Orduan, ja kriston gatazkak sortzen zaizkigu administrazio udaletako teknikoekin. Adibidez, orduan gai oso potoloak dira, konplejuak dira, batzutan sortzaileok ja nahiko daukagu sortzen ibiltzeaz, ja hor legedetaz, gauza askotaz jakin behar duzu, eta ni konplexua iruditzen zait. Baina hor ere baditugu borrokak, ezta? Eta pixkat adibidea izan da, esgae, eki, hori ere beste, azkenean autore gintza eta horri buruz, ez dakit, dauden borrokak dira. Imaginatzen dut, eurak beste borroka batzuk izango dituztela. Gainera ez dugu beh mundua aipatzen, iparraldean biziki, janen dut iparraldean, ala ere, benen biziki musikari edo artista profesionalak gutxi gira. Profesionalak biziki gutxi, azkenean. Hainitz amatore, gehienak amatoreak edo beste lan bat badute eta musika egiten dute hori gehiago, baina musikari edo artista kantari profesionala biziki gutxi gira. Beraz, antolatzeko
egestasun bat behar ekartzen aldu, hala ere, pizu gutxi dugu, ez dakit, zazemekin, adibidez, gauzak izenpetu ditugu zomaitzu, hor, erraiteko ez girela kontentzen, eta adibidez, artista batek nahi badu lehen diska bat atera, badira diru laguntza batzu, zazem edo zgae da zazem, gure zazema, laguntzen aldu, 2.000, 3.000 euro, gauzak piskata intzinatzeko laguntzeko. Ados, baina frantsesez izan behar dira proiektuak. Baina inglesez ere onartuak dira. Adibidez, nazioan diren beste hizkuntzak ez dira onartuak. Edo batzutan sartzen dira munduko musikak tituluan. Beraz, holako gauzetan haigira batzutan hainiz haizan niz beste artista batekin, ez dakit zonbait hilabete, joan gira kultur munduko edo kultur arduradun batzuen ikustera erraiteko, egoera hortan da joan gira irrati batzuen ikustera ere, haiek bazutela ere uste dut paper handi bat egitekoik. Hortan joan gira zazemaren ikustera erraiteko, horrekin ez girela adost, eta behar bat zerbait ere izan behar dira, adibidez, hizkuntzak, edo zein hizkuntza, hor nazioan edo estatuan direnak, onartuak izan direnak, bederen. Olako gauzak, aipatzen ditugu, baina haigira biziki urrundik, biziki ez dira denak interesatuak, eta batzuk ez dute izenpetzen gure gutunak, zenta promozioan dira, eta nola hainbeste guti diren, batzuk ez dute zalantzan edo dudan ezartzen haien proiektuak, tulaitatea, eta komentzitzeko ez da beti erraz. Ez dakit denborarik dugunez, gai asko baditek aipatzeko. Lehen gauza ni posten aizela, batzuen 25 urtean intzela Durangoko azokrat etorri, pixka bat antzerki lanan gatik ere, besteak beste. Baina batzen aiz 25 urtean buruan, gai sakonenak edo importantenak behar bada berdintsuak direla. Eran nahi baita horren buru, iparalde deitzen duguna eta hegoaldearen artean ez garala elgar ezagutzen edo gehiegi gurutzatzen aipatu duzue asko, eta ni horrekin ados naiz. Ados naiz, eran baita saiatu gara, egite ditugu 10.000 gauza eta ez gira hanbat elgar gurutzatzen, ez dakigu Siberoa zer den, Siberoa independiente izan behar den edo ez dakigu, eta berdin Bizkaia, Ez da egora hain iluna ez dut uste ere, gauzak hainitz mugitzen direlako eta Holako eztabadak, sortzaileek, deramaten eztabadak, behar dira ez bakarrik Durangoko azokan, baina egunero behar dira. Ez dut ikustenik komunikabideetan, izan dadin egoalde edo iparaldean, dagoen holako txarlarik, lasai, artistak biltzen dituenak, ez mediazioan ari direnak, arartekolaritzan, ez erakundetan ari direnak baizik. Aipatu dituzue gai batzu, bada lana horientzat, gure eskubideak landu adibidez, herri mailan, artisten eskubideak. Ze egiten da hori buruz? Langabizian diren artistak nola lagundu Euskal Herrian? Hori guztiak, badira gaiak erakundeentzat eta hortan ari diren adituentzat eta guzti. Guk ez dugu demorarik sortzaileok hori tratatzeko, ez dugu demorarik aipatu dituzuen arrazoin guztien horiengatik. Baina elgar kurutzatu behar girela, elgar mintzatu, eta nik ere lekukoa bultzatzen diet edo ematen komunikabidea ere, ez dut ikusten, izan dadin iparaldean edo egoaldean, ez tabadarik kultur gaieri buruz. Gainera gaur egun kultur gaiak dira oraino atzerago. Badira omen arazo bizikilarriagoak, klima, langabezia, migranteak, eta kultura noiz aipatzen da. Nago kultura sorkuntza ez denez hitz tabu bat ere bilakatu. Batzutan, nago, berroi urteren buruan. Hori beste gauza bat. Eta kontuz tximuekin. Behar bada tximuak besteak dira. Ez gu.
Nik ere badut galdera bat. Euskaraldian Lipuz ikusi zaitut oso aktibo, Twitter bidez behintzat oso txio gainera ez dakit, oso entretenigarri eta interesgarri. Eta hor, iruditu zitzaidan hitz egiten zenuela norbait ari zala prestatzen liburu bat, antzerkiola imaginarioan da egin zenuten bideaz, mina espazioa, antzerkiola imaginarioa, eta hor ikusi dut, norbait zerbaitetan dabilela. Gero entzun dizut, Gernikarako zerbait ari zinela prestatzen, eta bestalde batetik, Maialen, nik ikusi zintudan, entzun zintudan azken aldia zuzenekoan, iruditu zitzaidan bluesera edo estatuatuar musika beltzetara eta lerratua zinela, iruditu zitzaidan. Ulertu dizut, laugarren lan bat prestatzen ari zirela. Orduan, galdera konkretua da, beti pentsatzen dugu lan bat bukatu, beste bat hasi, baina askotan bazaudete egitasmo ezberdinetan. Eskuartean zer daukazu orain? Zeintzuk egitasmoetan zaudete lanean? Bueno, nik hau zan tesi gure antzerkiola imaginarioan garaiko inguruko tesi doktoral 2, 3 edo 4 dagoz, eta hau da tesi bat atarako duena publikatuko diotena Raquel Ezpeletari, antzerkiola imaginarioa eta Legaleante teatroei buruz. Eta nengoen azken zuzenketak egiten eta arrepentitzen oindara urteetan esandako astakerietaz. Baina, bueno, eta gero bestalde, hasi naiz, gero ja ni nire liburu personal bat idazten antzerkiaren inguruan. Hori ja berria da, hola botatzen dut eta hola ja publikatu egin beharko dut, ezta? Denpora hartu dut horretarako, baina uste dut zerbait esateko ez istripu bat da nire bizitzan, inoiz ez nuen imaginatuko liburu bat idaztera iritsiko nintzala, baina maiatzean hasi nintzen eta ia 200-300 horri idatzi ditut, beraz ondo doa, martxa honean doa. Zerbait laburtu beharko dut edo ikusiko dut zelan egin, baina uste dut antzerkiak behar dugula antzerkiaz gogoetatu eta antzerkiaz hitz egin. Eta orduan, guk ez badugu egiten, nork egingo du, hortan arrieskatu naiz hortara, ez dakit nora iritsiko den liburua, baina publikatzea lortzen badut, gustora etorreko naiz Durangora sinadurak ematera. Eta bitartean, beti gustatzen zait asko herrigintzan lan egitea, eta ari naiz Axut, Dexabu, Panpin Laborategia eta Arte Dramaren urrengo obra prestatzen, Saldi Urdina dituko dena, drogen inguruan da. Bere garaian Euskal Herrian drogek zaldiagatik izugarrizko esaten da Durangoko bombardaketan, baino jende gehiago hil zela heroinaz. Beraz, badaukagu Euskaldunok zer pentsatu, zer gogoetatu drogekin eukidugun harremanaz, edo herri hontan droga zegaitik den hain erresa lortzea, edo beste galdera asko pausatuko ditugunak obra horretan. Datorren urteko urrian estrenatuko dugu, eta bestalde herrigintza aipatu dut, eta herrigintzan Gernikako bombardaketaren inguruan Arkaizkanorekin batera eta Gernikako herriko elkarte eta jende ezberdinekin ari naiz montatzen 2020an Gernikan egingo dugun bombardaketaren inguruko antzerki obra bat momentuz Gernikak deitzen dena. Hori, eta lana asko, baina gustora. Oso plazer handiz egiten dut, hori bai. Plazer handiz eta oso harro sentitzen naiz euskaraz lan egitea eta euskaldun munduari hau eskaini ahal izatea eta feedbacka edo publikoaren erantzuna ere ederra dela ikusteaz. Beraz, oso prekaritatean, baina ez naiz kexu, oso gustora bizi naiz nire ofizioaz. Ze bestela alde egingo nuen herri hontatik eta momentuz ez dut alde. Eta hori da oso gustora nagolako nire herrian nik egin nahi dudana egiten. Zer zen galera? Bai. Zertan nintzen, hori da. Eskaberria. Eta beraz, azkeneko lana atera nuen 2014an, baina ez dut hainbeste presarik,
Maite dut denbora hartzea gauza betri baten ateratzeko edo sortzeko. Beraz, normalez, 2019an beste diska proiektu bat, ez da proiektua, beste diska bat ateratzen alda, behar da 2008an. Ez dakit oino, ari naiz, hortan lan egiten. Eta maite dut denbora hartzea, ez dut maite sobera diskak egitea bi urtero eta absolutuki helburu berezi batekin maite dut denbora hartzea, beraz hartuko dut, alba dut. Eta gero paraleloki koro zuzendaria naiz, beraz gizon koro bat zuzentzen dut eta haiekin prestatzen dugu diska bat heldu den urterako. Eta emazte koro bat ere zuzentzen dut. Eta hor kontzertu pila bat prestatuko ditugu, eta bi aurkoro ditut ere, eta proiektu batzu ditugu urtean zehar. Justuki, transmisioa ere pixkat aipatu dugu momentu batzutan, baina ukandut txantza handi bat, zenta erakasle handiak eta biziki interesgarriak onak pasioz bete haukan ditut, eta bederen transmititzea guai ikasi dutana, bederen, biziki garantzitsua iduritzen zait. Beraz, haur koroiekin, gehienak ez dira, horiek gehienak ez dira, euskaldunak ez dute euskaraien bizian, edo batzuk badute elebiduna eskolan, baina etxean eta haien gurumenan bat ere. Beraz, saiatzen naiz, bederen repertorioa transmititzea, edo euskaraz, kantua erakastea, ez bakarrik kantua, zenta bestenaz ikasi dute kantu bat, eta zer euskara ez da intzinatuko horrekin, beraz, ez hainbeste, beraz saiatzen niz, artista baten deskubritzea, proiektu batzuetan parte hartzea, ez dakit, koro biltzak batzuetan parte hartzea, eta dira bakarrik egualdean diren koro batzuetin, zenta estrukturak ez dira bat ere berdinak, beraz gu elkarte gira, eta nire 15 kantariekin joiten gira beste aur batzuen ezagutza egitera, eta hori pasatzen da euskaraz. Ene aurrak ez dute euskara menperatzen aldiz joiten dira, eta jaiten dut beti musika unibertsala dela, eta beti ikasten da zerbait, eta ikusi zaien txefea edo zuzendari edo hango zuzendaria beti ikasten dut zerbait, eta harremanak sortzen dira, eta hitzak ere batzutan sartzen dira, euskarazko hitz batzu, eta bahnatzen dira. Beraz, okupatua naiz ere bai pixka bat, eta normalez bai diska behi hori nahiarekin eta bai janduzun bezala hainitzaldi zentzuna dutzen dako, ez zira joaiten edo Bordale edo Parisera edo The Voice egitera edo ezakit zein La Voz egitera edo lako zeit. Ez dut lehiaketa bat egin nahi dut lan egin artista gisa, ez da bat gauza bera. Beraz, eta euskaraz gainera. Eta energian, noski, zenta uste dut zerbait, ez dakit zerbait egiten aldutala, baina zerbait egin nahi dutala, ez da gaizki. Beraz, egoten iz. Osongi, hortan duteko.